Atzoko traka, Alemaniatik etorritako innovatif piroteknike suetxeak egin zuena asko komentatu da, batzuek esaten zuten, bueno, hauek lehenengo egunekoak, baino hau da, italiarrak baino hobeak izan ziren, beste batzuek kolorez falta zegoela. Azken trakan, hori bai, zilarrezko efektuekin, jendea liluratuta gelditu da, baina gaur... Oso politxek izan ziren. Gaur, guztiak ezagutzen dugun suetxe baten txanda izango da, piroteknia Zaragozana, gure Euskal Herriko herri guztietan egon dira, ez da? Seguru baiet, 19. mendean sortutako suetxea tradizio handia daukana, eta adi, 60. nazioarteko lehiaketa dalako aurtengoa, 2025koa, eta berezia da, besteak beste sariren bat jaso duten, suetxeak gonbidatu dituztelako, eta entzun, lehenengoa, urrezko maskorra lortu zuten 64. urtean. Historiako lehena, hori historikoa da, eta historikoa hor iruditan ikusi duzuela. Ja dagoeneko klasikoa bihurtu dena, eta gaur izan da abordatzea. Arratsaldeko 5:00 iruditan ere ikusi ahal izango duzue jendetsua, esango dizuet, datuak emango dizkizuet, 225 ontzi egon dira uretan, 1000 pertsona baino gehiago hartu du parte, eta gu barruan egon gara. Hori da, eta nortzuk egon diren barruan, gure erreportariak Eleder eta Sandra Gabon bioi, eta besteak beste bustidana, Eleder izan da, Eleder Gabon. Gabon Iaski, Gabon Claudio, busti gara, goitik bera eta gainera portutik hasita hondartzen bukatu dugu. Lehenengo aldia da hori egin dudana eta egia esan harrituta nago, baina pozik eta egia esan esperientza bikaina izan dut. Gero erakutsiko dizuetea nola izan den nire puntutik ikusi ditudan irudiak. Nik uste dut oso irudi ikusgarriak izango direla, irrikitan gaude. Sandra, zu ere hortxe bilizara, ez dakit uretan sartu zaren, ala ez? Gabon ekipo ez. Gu txalupa horiek montatzen egon gara eta gero Baskarian eta orain bai ziurtatu dezaket piraten bizitza hoberena dara. Gero ikusiko duzue. Ikusteko goz, abordatzea ikaragarria izaten dalako. Uretan egoten dienak, Martxelan ez hauek izango zarete, egunero gainera. Aupa Orio, Aupa. Bai. Orioko arraulariak, Martxel, zorionak emon, bai batzu eta bestiei, ze denboraldi egiten ari zareten, danok? Bai, egia esan borobia atatzen nahi zego aurtengo denboraldia, eta oandik asko faltagan arren, oso pozik gaude. Bai, guainikan honen ageatzea esatea, baina izan dana, positibo izan da. Zur jokatzen duzu, Kamaran aurren da bizkete isunatu. Urrengo zita gainera, lehen komentatzen egon gara. Urrengo zite izango da asteburu honetan, Zarauzko ikurrina, eta zuek biok komentatu duzue, garrantzitsua, Claudio, oso, Martxel zergatik. Bai, esango nuke historikok ere bere pisua dakala, ligan barruan 2 egun eta jokatzean bandera bakarra da, eta kontxan ondoren nik uste pisua ondina dakan bandera dela, eta danok irabazi nahi deuna. Hemen ikusten dugu atzo bertan Boiron, zorionak, ondo, Boirokoa, Bai, ondo. Pozik ospatu zenuten, Hombre, hori bandera guztiek esfortzu horren ondoren pozik ospatzea, momentu politak izatea, eta egia esan aurten hortako parada asko egitzen nahi eta oso pozik. Lana badago honen atzien, esfortzu eta legina esan, eta zego gorra dan, batez be, ordutegiak dituzuen ordutegiak eguneroko lana da, hau egunero egin behar da, entrenatu, eta gainera, sesasoitan ez da, apurtxu betu da, danok hau zenien jiji-jaja, bazuek lanien. Bai, pixkat horrek emate izumin bat, azkenean azarotika, noain irai arte, eta urtia pasatzen zu, baina bereziki udan ikusteko gorra izateala. Egualdi hona denak ondartzen dago, baina ez du klubea zoaz. Nola dara mate ingurukoek, lagunek eta bar, Martxel, Ane, zer? Zuek buru belarri sartuta zaudete konpetizioan, Martxel? Bai, lagunek ere nahiko janda eta behien kabuz moldatzea, baina bikotek ideak, familiak eta bar, egia meritu handia gela baita ere guri aguantatzeatik, pasatzen denbora guzti hortan guri laguntzen asko laguntzei gulako, eta nik uste aitortu bertzea hori. Bai batentzat eta bestientzat galdera, zenbat entrenamendu da zuen lanaren atzien? Ikusten dugulako asteburuan telebistaren aurrien jartzen gara edo portura goaz eta zeuek ikusi, baina horren atzien zema lan dau. Zeintzuk dira zuen egun normalak, zer egiten duzuen? Goizia, nila oporretan da lan hau, baina azkenean goizian lanea jutezea, eta askotan lana bukatzu, eta 6 aldea ureta zoaz, orduan jazu zenean klubea zoaz, pesak emertiozu, eta hoxe eguna bukatzea, eta eguna tortzea. Gero azten egun bat jai, baina hori, beste egun denetan rutina iguala dakau gai. Lan talde izugarri hona dauzkazue, ez?
zuen arteko, horri ikusten genuen gainera, irabazten denean polita izaten da, gero bestea ere, irabazten ez denean kudeatu behar da baita ere. Hor imaginatzen dut, taldekideen zuen artean daukazuen harremanak garrantzitsua izango dela, ez? Bai, azkenian hori ordupila bat pasatzen dituzu, asteburu honetan bai, Galiziraino jutezea, bueltatezea ordupila bat, eta harreman oso sonak hau eskerrak bestela horrez ginen egongo. Orduan, elkarren arteko babes handi badakau, eta famili txiki bat bezala sortzezu. Azkenen, pasatzen zutena, zarotik ano gain arte, estara zeinik aguantatzeu, ez? Bai. Azkenen nortasun desberdin asko juntatzea talde baten, eta pixka famili txiki bat bezala da, ez? Eta danoak igu, bakoitzak nundik iteun erren, nundik ez momentu honenetan batzuk nola reakzionatzen, txarretan beste batzuk nola, eta, bueno, azkenen danak elkarrekin, danai tokatzea nahi, onai eta txarrai aurre egitea da importantia. Bueno, izen handiko arraun elkartea da zuena, historikoki, seguraski, matxapel gehien eta bandera gehien dituena zalantza barik, eta ez den gabiltzena zenbaten lan dagoen honen atzien eta erakusgarria, guretzat ederra bai ikustie gizonen eta emakumeen arteko ez dugu esango berdintasuna iritsi danik, baina ze ikusgarritasunan lortzen ari zareten emakumeek bai, zegoen lan eginda normaltzat ikusten dugulako Eusko Tren eta Eusko Label Ligak ikustie, eta zenbat irebazten dugun guztiok, Martxel, zeu epe bai zenbat irebazi duzuen suposatzen dut, gizonezkoen taldia eta emakumezkoen taldia izan da herrian. Bai, aurten pideu aukera pare bat asteburutan bi taldek banderak irabazteko, eta egia herrian eta atmosfera berezi bat sortzeala, nolabait talde baten edo bestian garaipena baino gehiago, herri oso baten izateko moduan edo ereduan gorazarre bat bezala bihurtzealako, eta oso polita. Zelan sentitzen zuezuek, Ane? Gainera izan zen, hori joko asteburu azken aurrenengoa irabazi genuna eta mutiak irabazi zuen, orduan hori jo guztia bolkau zen, igande arratzaldeko aliron hortan, orduan izan zen, balkoien, B taldeko ere bai, neskak ere bai, mutiare bai ez ginen kabitzen, eta plazare bai bete-beteta zen, orduan oso polita da hori, azkenen denak ordazkazula zure atzetik animatzen ikustia. Zaletuen laguntza ere eskartzen duzuen, nik galdetu nahi dizuet gainera, ia zuek nola bizi duzuen, zekero, horregoten gara guk telebistatik, eta batzuek ere hurbiltzen dira kaietara edo portuetara, eta eurek arraunean daudenean eta ikusten dituztenean zer sentitzen duten beharrezkoa da, hori apoio hori edo laguntza hori. Eta beharrezkoa da momentu honetan Sandraren garan joatea, zen lehen komentatu duenez, egon da abordatzean, baina nolabait esateko hori, ontziak preparatzen egon zara, ez da? Ontziak preparatzen egon gara, txalupa horiek guztiak guk prestatu ditugu, edo laguntza bai, lagundu bai egin dugula, baina hori geroago ikusiko duzue. Beitu, gaur piroteknia, Zaragozako pirotekniak jaurtiko dituenez zuak, Zaragozako norbait topatzen saiatu naiz. Baina, klaro, euskaldunak, Zaragozakoak ez. Baina, horren ordez, Galiziako gizon bat topatu dut euskalduna dana. Josetxo, Gabon. Berdin. Kontaidazu, zu Galiziakoa zarela eta euskalduna. Bueno, lehen oso ondo egin duzu euskaraz Galizi jaiota. Bale, eta orain nun bizi zara? Tolosan. Tolosan, orduan euskara oso ona, jaukazu. Bueno, garbigua, ez? Garbiagoa. Kontaidazu... Mutrikoan baino gehiago. Kontaidazu zuen gaurko plana, zein izan da? Honea etorri geha, ordu tardi lehenago etorri beharra do, porque bestela leku gabe gelditze. Eta afaria, nun afaldu duzu? Afaldu deu horratzian, taberna baten, nola izan du, peio. Osa, afalduta etorri zareteia. Bai, honea bai. Eta atzo zuak ikusten egon zineten ere? Bai. Zelan, atzoko? Atzo plana berdina, gaur bezala. Eta ean egun ere bai. Zuak atzokoak nota oso askar? Behatzi bat. Bederatzi, altu, aber gaurkoak, zelan? Ean egun ere bai, oso politak. Oso politak, gozatu gaurkoak be. Eskerrik asko, bai. Ikusi duzue, mundu osotik euskaldunak topatu ahal ditugula. Eta, orain abordaiera bueltatuko gara berriro, esan bezala, muntaketan. Eta bai, Baskarian egon gara, oso ondo pasatu dugu, eta zuek be gozatzea nahi dugu. Hasik aurrera bideoa. Piraten abordearen aurreko azken prestaketa lanetan gaude, eta hemen, txalupak aparte, koloreak esku zabaltasuna eta juergarako gogoak dira nagusi. Zer nolako txalupa izango da zuena, gaur? Trainera bat.
Zerrainera bat, aber, konta ezu, azaldu Filan, pixkat. zazpiak filan, eta aber iriste gean, igual ez geha iristen. Laguntzaik behar hemendik neskak. Bueno, oraingoz nahiko ondo, nahiko dinamikoa, taldea, así que nahiko ondo. Eitegu txandaka, lanean, gero bainito eta berriro. Gure asmoa da jartzea bambuak, gero eskumaiek pixkat babesteko eta minik ez hartzeko. Tartu ditugu kamioien gurpilak, eta pale bat, eta mastilla. Pirata bihurria zu, Zue kompetentzia. Nahiko gaizki gabiltza, berandu. Lehenengo urtea da, así que... Lehenengo urtea? Orduan nervioak badaude? Bueno, ez, baino ideiarik ez. Materialakin ondo gabiltza, orduan espero deu momentu aiatzakon, ez ondoratzea, eta gu ez ondoratzea. Bueno, suerte honta, animo, egurre piratak! Baina pirata orok daki, urda jabete gabe, ezin da abordatzera joan. Kaixoko herria lapurtzean ator, hartu dezaket? Tripak beteta, txalupak uretan, orain momentua ailegatu eginda, kuadrillak prest daude. Ikusi dugu kuadrilla prest daude eta eleder prest, gero uretara nola sartzen den ikusiko dugulako. Bueno, hemen arraunlariekin horioko protagonistak dauzkagu, eta justo, konexioa egin aurretik aldetu dizue, zaletuek ematen duten energia hori nola nabaritzen duzuen, ane? Jo, azteko eta behin ja uretatea baino leheno ja jendia etortzaizu, eta venga, ba, animo! Eta ez estropa bakarrik, herritik zehar ba hori jonde bai denak etortzaizku, eta venga, animo, azte uruntal! Eta gero estropan zeharre bai, berotzena izan bezala entzute dituzu, eta gero kontxan kasua, goitikan jaistegean bezala ja urrutira ikuste dituzu, venga, lakastea, animoa kastea, eta ja, nahi bintzat, malkoa tatzait. Bai, emozionatu egiten zarete. Da, emozioa dizuzela, aiama, bai. Martxel. Bai, oioi burria askotan, ez? Uretan bertan esfortzua egiten izan momentuan, ez da asko entzuten kanpoko burrumba, zuzura zoaz eta oso konzentratuta, baina bai kaietan portutan da jendia juntatzean eta bar ikustezunen baita ere nola biziuen, zu defendatzen zuzen kolore horien, gatik nola emozionatzean, oioi burria askotan. Nik azpimarratuko nuke hori, oso gertuko sentitzen dugulako kirola nik esango nuke danok, baina, trainera daukagun herrietan zelan ikusten dan jendie, adin guztietako jendea, oso jende ezberdina, zelan batzen dien danak, eta iruditzen zait herri egiteko kohesiorako sekulako, aitzakia dela danontzat bai, ezta? Ikusi lasterketa bat, txapelketa bat, gustatu egiten zaizu batek galtzie bestiek ez, bestik irabaztie, baina azkenien zelan lortzen dan, danon, pertenentzia sentimentu hori, ezta? Bai, gaina, gure kasun gu aiakoa gara, orduan aiak ez da hori jo arraunakiko lotura teukitzen bezala baino. Ja, ez da, aiakoak hor da, animo, orduan herri guztia bolkatzeizu, denetik atzetik etortzeizkizula. Bai, eta nik uste tradizio arraunlariaken herri horietan, hori bermeo bat izan daitekena, edo beste herri asko ondarribi bat, eta bar, nola baite badaola sentsazio edo sentimendu berezi bat, gu bizitzan nahi igande hauetan eta herrira harrera itegi guen, eta bakoitza ikusten zautzezun jendia, ez, momentu txarra pasatzen nahi dan famili bat, eskondu berria dan bikote bat, umea jaio berri bat, eta danak hor kamiseta horiak egin eta gustoa, ez, eta momentu horiak oso polita bai. Azkenengo txampan zaudete, ligatan, bentsat, bi ligatan, badakit buru belarri kontzentratuta zaudetela, irabaztea da helburua? Bai. Irabaztea. Kontatuko didazu, eskerrik asko gure eratzen. Ez bada irabazten, ez da pasaten. Ez da zer pasaten, baina hona etorri, gurekin bentsate gotera. Martxeletan, bai, eskerrik asko etortzi erren, eta bai edo ez baten, kirolari ezatie jaiarekin, ustartu alda? Ez. Furtiboki, igual. Furtiboki, ondo, zeo zerri zengo da, Martxelaren mila esker gurekin egotik erren. Lana eta jaia ustartzen duena badakizun orden eleder. Bueno, reportariek egiten dute, eleder non zaude, zer kontatzen diguzu?
Kaixo, hementxe gaude, momentu honetan ondartzan eta hemen lagun bat daukat. Eta gainera ez da edozein lagun, bueno, Alex du izena, baina Alex zu arratsaldeetan ibiltzen zara ekintza batean hain zuzen ere. Zein da ekintza hori? Ni buruhandia naiz arratsaletan. Ateratzen ga egunero, 6-etatik 8:30 gutxi gora bera, eta hori, pizka bat, hori, Piskat animatze. Hori da. Zure saltzan. Hori da. Zu egon zara noiz baita abordaian? Ez, nik zorritzarez ezin naiz egon, hori, buruhandia naizenez ezin naiz atera, abordaz gean. Justo, denbora berdinen delako, ezta? Bai, gu ateratzen geha zeetan eta ezin da posible. Hau ere, kuriositate, zer pentsatzen duzu zuk? Burua duzunean, buru handiaren buru hori, zer pentsatzen duzu barrutik? Nola ikusten duzu inguruko jendea? Korrika, umeak gora eta bera gurasoekin ere? Giroa oso polita da, da emozio handi bat, eta hori, txikiekin eskua eman, bota hori pizka bat, eta gero helduekin ez da? Bai. Hori haiei jo fuerte. Hori da. Txikiei ez. Claro, helduekin, claro. Gaur helduekin ez, baina bai gazteekin ibili garela eta galdetu dizut abordaiarena, ze gaur abordaian ibili naiz, bete-betean sartu naiz itsasora, eta nire lehenengo aldia izan da. Ikusi nahi duzuen nola egin dudan? Bueno, egin, edo behintzat bizi iraun ikustera goaz. Arratsaldeko 5 hemen Donostian eta abordaiaren eguna. Hementxe beste kamera bat eskuan zergatik gaur barrutik biziko dugulako esperientzia hori. Pila bat kuadrilla, denak prest daude, berazailekin hitz egitera goaz, hasi aurretik. Behatzeteretan hasea eta Maika galde eta beronekin. Gure txalupa petxarra. Zuen teknika orduan da beste bat botatzea. Oso gogor. Kuadrilla, zenbat atera zerete hor portutik? 15 bat. 15 eta zenbat zaudete? Bi bakarik. Oso ondo pasa egu urtero bestela. Zaila! Bueno, zaila, yo casi me ahogo. Guztiak pintxatuta. Bueno, pizkat... Gustora. Bagarren aldia da? Laugarrena. Laugarren aldia? Bai. Izan gaitezen pirata! Izan gaitezen pirata! Laurden gutxagotan, Hau da, irudia momentu honetan daukaguna 20 minutu, gaueko 11 izateko. 25 minutu. Gaueko 11 izateko Leicester minutu gutxe barru, Pirotecnia Zaragozan, Azuetxeak eskainiko du bere ekitaldia, bere ikuskizuna, eta hemen zuek ikusi ahal izango duzu. Bitartean, hau musiki zer da, lauroba ukeleli egaz, edo? Hau musiki zer da, lauroba da, edo? Bueno, bi Donostiar peto eta gure bi lagun min, esango dugu, Iker Lauroba, Lorein Txaustizte moduz. Musikari aktorea. Arraunlariekin egon gara, Iker, badaukazu kontzertu bat azte nagusian eta gainera arraunarekin lotuta. Bai, hori da, ni joa arraunean, ni joa musikari bezala, bai, arrauni urail izazu biltzen da, gozak antolatzen, saltxeroa da, eta biltzen da, eta horietako bat izango da, paseotxo bat ingo dugu, Loiolatik, Astigarra gara arte, Segun izango da? Ostegunean. Ostegunean ingo dugu bat, baina da agortuta dago aste nagusiaren egitararen barruan dagoelako eta hau beste, baina gero kontxan bezperan beste bat ingo dugu ere bai. Eta oso kontzertu berezia da, zegoaz, bueno, ni ez arraunean, ni joan gitarra jotzen da besten, baina bera bijoan ni eramaten, gondolero bat balitza bezala, ni bijoar abesten, eta jendea gurekin, guretzetik. Martxeltan ez ikusian etorri, ze hain azkar junko zian, ez zutela entzun kontzertua, baina bestela. Eta oreka ondo mantentzen da itxasontzian, ez dakit zen nolako itxasontzia izango den. Kanoa txikia dira, berez kanoa. Eta hor, gitarra jotzen ari zaren. Kumartzara, bestiak pixkate musikaren zean, olatuen erritmora gara pixkate, hor. Baina, bueno, bai, jartu dira trukoa, eta... Perkusio berezia, ez? Abdominala da. Eta nikatzen dugu, ez? Azkenean bi ordu dira, eta hola xerit eta bezuen da, mintu baten, baina... Bueno, esan dugu, Iker, besteak beste, aste nagusian kontzertu bikain horrekin, alere lasaitxu hau, aurten, beste urte batzuten etortzen zarelako kontzertu, alere ibili zarete, Udan be kanpotik basatozelako, Lorea landalan zabiltz. Bai, bueno. Eta estrenaldiak ate joka?
Bai. Hemen dakozulako, bai esamanitarekin bueltatuko zarete, serie baten ikusi zaitugu, bai, Mortos SL-en, eta ja, aurkezten da, ja, 3. denboraldia, ezta? Bai, hori da, orain duela pare bat aste estrenatu zian Netflixek lehenengo 2 denboraldik, eta bain ja 3. ate joka urrengo asten, ostegunen estrenatzea, así que, bueno, a ver, jendeak ikustea egia esan, supermezu polita jasotzen ari azkenen Netflixen, mundu osoko jendea ikusten dabil, eta oso polita, 3. ere horrela doan, eta jarraitze egun. Gelditu gabe, gainera, telebista bakarrik, ez? Ze bai esemanetan ikusten dugu, Mortos SL, zinean ere egin duzu beldurrezko filma. Bai, bueno, eta... Zuri horren beste gustatzen zaizuna, eta... Eta egin ditun ere dramako beste bat urtarrilean, eta monjen beste bat maiatzan hori itzegin genuen. Bai itzegin genuen. Eta bain irailean beste bat ingoet. Baina hori oraindik ez eta dakigu. gainera, aste nagusian Holifesten ere egoten zara. Bai. Holifesten ere egoten da, hori ja Holifestena zer da, tradizioa bihurtu dena Bai, ja, ustez, aurtengoa ja 2. urtea egiten detela. Festak azteko polita izaten da, gero bukatze txikituta, zeda ordu tapiko hor mikrofonarekin dantzan hautsak botatzen, ordu niten dut etxeak jun, deskantxo eta gero ja atera. Hori guztia, eta askotan hitz egin dugu, ondorio hori atara da, hori guztia egiteko gaidalorea bestak beste guasunetik pasatu dalako. Eta hemen Euskal Telebistan lan egiten dugunok. Badakigu zer den lan egitea. Eta gero hortik datorrena, eskola oso nahi duzu, Lorea. Eta guazenen ikaragarria, zenbat urterekin hasi zinen? 18rekin. Bai, eta jo, egia esan, bihotzean daramat, sartu nintzen hori, hor hasierako elkarrizketak ikusten ditut inazkikin eta dazkat begitxo batzuk hain jarraitzetela ilusio horrekin, baina oso ume eta izugarrizko ilusiakin, eta eske pila bat eman dit. Aurten ja nabil, pixkat pertsonaia agurtzen, eta eske oraindik jasotzeten maitasuna ikaragarria da. Eta, bueno, oso pozik hortik pasa izanak, eta gero, hori, eskola itezu, gero iristezea Mortos SL-era eta esatezu. Zer oso eta zerresa. Ondo da hori ere, eroso sentitzeko. Nik ez dakit Sandra oso eroso nik bai, saltxan dagoelako. Sandra, esaidazu non zauden, zer ikusten duzun inguruan, eta ja dagoeneko minutu gutxi barru, su artifizialek izango direnez, jendez gainezka egongo da. Hori non zaude maitia? Konta idazu. Pasealekuan nago, eta Zaragoza, Galizia epatu dugu, baina non gaude, Donostian. Orduan orain, Donostiako familia batekin elkartu naiz, hemen daudela gustora afaltzen, zekarri duzu afaltzeko gaur? Bokatak, erosi ditugu gaur, eta hementxe gaude. Orduan, gaurko plana, bokata eta gero izoskia agian. Izoskia hartu dugu aurretik. Aurretik? Zelan da hori? Gu alderantziz egiteko. Zuek Donostiakoak egunero etortzen zarete zuak ikusten? Bai, gaur da lehenengo eguna, baina batzutan etortzen geha, bai, ikustea zuak. Zuentzatea igual, kanpotarrentzat oso berezia da, baina zuentzatea ohituta? Bai, gu urtero etortzen geha, eta orduan guretzat ez da hain, egia da polita diela, baina ez da hain berezia. Oso gutxi gelditzen daia zuak asteko, amendik igual ez da oso ondo ikustiko. Zer egingo duzu, mugitu? Azten dienean hurbilduko geha pixka bat. Barandara edo hortik? Bai, lekua balin bada, zein ja dena nahiko betea dago. Aurtengo edizioa gainera berezia da, 60 urte betetzen dituzte zu artifizialek. Zer espero duzue gaur? Jo, ez dakit, zerbait ezberdina ikustea, hola berezia, oain arte ikusi ez deguna. Bueno, hori, lortzen dugun hori ikustea, ni familiarekin gelituko naz, mugitzen gare eta topatzen dugun leku perfektua ikusteko zuak. Bueno, beti zuak ikusti eskerrik asko, Sandra, beti da plan ikaragarria zuak ikustie, etxien egotie bai, esan dugu Donostia erpetopetuek bai bat eta bai bestie, Iker ibili zarete, ikusi nuen Gizaro Beken bertan ibili zarolako. Bai. Ze arrobe bai zuetaz danok, ze ikuskizun ikaragarria izan zen, ikaragarria. Zer lortu duzuen Iker zerotik hasita be bai. Bai. Eta orain bira maieran kanpotik etorri barri. Bai, Errepublika Dominikanan, Guatemalan eta Mexikon ibili gara. Pultserarekin ibili zarete? Ez. Hola ematen du jendeak esaten dugu, ze ondo ibili zarete landik, baina askotan goizeko lauten hartu hegaldi bat beste herri batera juteko, eta pixkat, nekagarria da, baina era berean hain polita, bizarren musikarekin joan alitzatea bertara, euskaraz musika entzutea Guatemalan. Nolakoa da harrera kanpuen, Amerikako estatu batuetan eta ibili zarete urtea ikaragarria izan da? Bai. Zelako harrera izaten da, kanpotik jasotzen duzuena? Ona, oso ona. Gainera, denetik izaten dugu. Zen Mexikon, bai egidala euskal komunidade handia dagola,
eta Euskal Etxea dago, eta Euskal Etxeko jende asko etortzen da, baina ez Guatemalan liburu azoka batean jo genuen. Orduan bertan zeuden danak guatemaltekoak ziren. Orduan gero beraiekin hitz egin pixkat musikari buruz, iruditu zaien, eta zen oso harrera polita izan du, eta oso gustora gaude horrekin. Lorea, denetarik egiten du, bikoizketa ere egiten duzu, podcastak ere grabatzen dituzu, ez dakit energia, nondik ateratzen duzu? Neska. Hemen gorputz txiki honetatik. Gorputz txikian, baina gauza asko egiteko. Siestarik ez du egingo. Ez du egingo, baina zuk energia eta denbora ateratzen duzu dana egiteko. Bueno, batzutan ere erreiten naiz, baina... Zer da orain arte egin ez duzuna eta erronka bezala hor planteatu duzuna, egin nahi izango zenukena? Ez dakit, antzerkian, zinea... Zaila hau erantzutea ez, eski batzutan astezia gauzak esaten eta gero gertatu iten dira. Ba, esan ba, aprobetxatu, Jo, egia esan ez dakit, uste ez dela momentua, baina egunen baten ez dut deskartatzen zerbait idaztea edo zuzentzea. Zerbait txikia hasteko, baina ez dut deskartatzen. Antzerkia... Igual ikusentzunezko zerbait. Ikusentzunezko zerbait idaztea eta zuzentzea. Baina orain ez, igual hemendik 15 urtera. Baina nik ideiak idazten juten naiz. Ondo. Prest, senyora izateko zure pelikulan. Senyoraren papera egiteko. Bueno, esaten gabiltz eta ja hasi dira boskora joetatik esaten zer datorren Piroteknia Zaragozana gaur. Elederren ganagoa sondartzan bete-beteta dago Eleder. Azken segunduak hasi aurretik. Azken segunduak eta gainera hemen erakutsiko dizkizu lagun batzuk egin ditu delako etorri gurekin ze justu momentu honetan karteetan daude azkenengo partida honetan eta etenaldi txiki bat egingo dugu. Gabon. Gabon. Kontatu didazu ez Zaragozarekin batuzuela zuek erlazioak, aurko zuetxea horkoa delako, zibilitineten hor Zaragozan. Junginan erreginakopako finala ikustea eta bertan ederki pasa genuen. Parranda nahikoa eta giroa oso atsegina pasa genuen. Orain parranda ipatu duzuela, Donostiako parranda asko zobe edo hor Zaragozako are ondo dago, nola ikusten dugu? Ezberdinak dira, azkenian hemengo parranda tabernetakoa da eta azken finean nire ustez gure festak Hemengo hobetoa da. Bai. Aste nagusia baino gehiago ze ongo da munduan, ez? Netzako danborra da gure festa hor klabe. Klabea, ez da? Bai. Eta baita ere klabea da hemen kartak hartzea, ez da? Bai, suak itxaroten egon geha eta orduan partida bat hemen kartatzea ondo. Gora pasatzeko oso ondo dago. Azken egon geha, 2 ordu afaltzen, kartetan aritzen eta gero pixka bat hitz egiten nahi eltxisme. Oso ongi, eskerrik asko. Bueno, lagunok ikusten duzuen bezala, azkenengo segunduak hasi baino lehen eta partida botata dago. Hori da. Ya está, astear dago, Piroteknia Zaragozana. Lauroba, Lorea, esaidazue, zuek espezialistak zaretelako, Donostiarrak izan da, Iker. Bai. Ez jakin oso, Ez da, baina honetan etortzen zerretan, pixka bat ikatziko Zero daukaten jarraipena da, iaz ikusi nituenak zin azkenekoak. Horrekoa duela 3 urte izan zen azkenekoa, orduan. Gutenez, bideo horrekin pixkat egiten ere... Zer da gehien gustatzen zaizuna? Suziriak ikustean, su artifizialek ikustean, zer da? Zu trakazalea zara, zaratazalea ez, kolorea... Isiak izango balira, txako nuke, beno. Ez naiz oso zaratazalea. Orduan, baldin badia isiltxuak eta hola argidunak, beto. Irudi politarekin, irudiaren alde... Nire antzeko. Nire antzeko, bai. Gustatzen zait gehiago irudia soinua baina. Egia da ju naizela ohitzen eta gero eta gehiago gustatzen zaidela, baina txikitan gustatzen zaiten urrutetik ikustea. Beti ikuste ditut, atzo ere ikusi nituen eta baina bai, gehiago gustatzen zait, ez dakit, derrepente koloretsuak edo erortzen dian alkola euria bezala, Nire bai. Eta tindira dutenak, aurre ikusi dezakegu gaur, Piroteknia Zaragozana izan da, zarata izango dutela. Bai, gainera gogoratu behar dugu, lehiaketa honek 60 urte betetzen dituela eta hauek izan ziren lehendabizi urrezko maskorra irabazi zutenak. Hau da, lehiaketa honetako historian hauek dira historikoa, lehendabizikoak. Hortik aurrera ere beste sari batzuk izan dituzte, eta ikusten dugu... Badator. Gozatu zuek, bagatoz bueltan.
Zaragozanak lortu duena momentu honetan da jendearen zoramena, txaloak eta txaloak hemen. Ikusi duzue, Piroteknia Zaragozanak egin duen ikuskizuna, lehenengo impresioak, iritziak, Sandra, Gabon berriro. Zer, gustatu zaizkizu, zer esaten du jendeak? Gabon ekipoa, zerolako traka eta zerolako suak niri asko gustatu zaizkit. Kolore aldetik oso onak, ritmo oso ona izan dut ere, bihotzak eta aurpegitxoa ikusi ditugu, niretzat momentuz, oberenak, dudarik gabe. Oberenak, horrutziko dugu orduan. Eleder, zure ustez zer? Gustatu zaizkizu? Niretzat momentu honetan ikusi ditugun onenak izan dira momentuz. Hirugarren egun honetan bai, izan dira izugarria. Ur jauzi forma horrenak izan dira, niretzat gaur gustokona, beraz. Bai. Oso ondo, Pikote, bier arte. Hemen txegu gaur etxeko lanak egiten egon gara Laurok apunteak hartzen. Ia Iker Lauro Alderatuta, hobeto gondia. Nik jarriko diot, 8,4. 8,4. Bueno, el lau. Irakarte izango bazinazu hor, puntilla teatzen, koma falta da. Lorea, gustatu zaizkigu. Nik 9 bat emango diet, bai. Asko gustatu zaizkit ur jauziak ere bai, bihotzak koloretsuak, oso ondo Zaragoza. Nik aitortuko dut, ikusi ditugun honenak izan direla, eta jendaren gustukoenak, seguru, zarata, kolorea, distira ederra. Gero ni bana jolan atzokuen zale, baina 9 bat bai, bikain bat bai. Ba, nik uste dut, bueno, lehenik eta behin dudarik ez dago jendeari gustatu zaiola. Nik uste dut, Piroteknia Zaragozanak duen eskarmenduarekin Donostiako publiko hando osagotzen duela, eta nik koinzidituko dut, nik gaur ere, zuetxe honi 9 bat ematen dira. Oso ondo, flamenka, koxuan salsa, jofe eta la txama, hone badu esparrandan. Eskerrik asko, Lorea, Iker. Eskerrik asko, Claudio Susaguesera. Oreka ikusten. Oreka, historias de amor. Biar hemen zizango gara, Gabon Euskal Herria, ondo pasada. Historias de amor. Y en la plaza Alfonso Teure delante.